Errenteria, horeretan gaude. Eta badakizu, hemengo frontoiari 2015 urtean izen aldatu zioten. Dakizu zein jarri zioten? Egidazu bizita, errentire etortzen basara. Ez dakit, Agustina Otaola, raketista. Eta gauza bitxi bat, izan ere, garai hartan, hainbat etxetan, etzan oso ongi ikusi raketistena, badakizu. Baina kasu honetan, Agustin Otaolak lau izeba izan zitun raketista. Osea, famili guzti, saga bat? Saga bat? Raketisten izen-abizenak gogora ekarriz gero, ezin da Agustina Otaola errenteriarra aipatu gabe utzi. 15 urte bertzerik ez zituela egin zuen debuta Madrilen, eta denera 26 urte luze eskaini zion pilotari. Garaiko adituek inoizko onenetakotzat jo zuten, anoetako txikita eta hirurarekin batera. Hain zen ona, ezen sakea bertzeek baino atzeraxeago egitera behartzen baitzuten, lehia apur bat parekatzeko. Bere ibilbidearen zati handiena Madrilen egin bazuen ere, bere izen onak Bartzelonan eta Habanan jokatzeko ateak zabaldu zizkion. Berandu ziurraski, baina aitortza iritsi zaio Agustina Otaolari. Ereintza dantza taldeak emanaldi oso bat eskaini dio berari, gu Agustina izenarekin, eta horixe da oraintxe erakutsiko dizudana. Ereintza dantza taldeak zergatik erabaki du hau egin behar zuela. Bere berri izan genuen, eta esan genuen, bira. Hemen dakagu pertsona bat, ez dugula ezagutzen, ez genuen ezagutzen, eta esan genuen emakumea plazan jarri behar dugu dantzan, oin arte ezkutuan egonda, kiroletan, eta esan genuen, oin da momentua, eta horregatik. Ze esan duzu? Ezen nuela ezagutzen Agustina errentiriko izan da? Ez nik, ez nire dantza taldeko, ez inorrek. Borduen, lafaitzen hauzu ez, nik horrerte ez. Nola lortu duzu, jantzitegia, raketak? Bueno, bain dugu lehenengo beitu argazkia, raketistak nola jazten ziren, eta hoi baitxura man jogu nola bait, gaur eguneko telakinta. Eta berak ikusi zaituen? Beak ez, bere familia bai etorri zen behin, errenterian dantzatu genuen, eta asko gustatu zitzaien. Bueno, orain aukera emanen diogu, ze zuek emanaldia eskeniko diguzue, eta telebista bitartez ikusteko aukera izanen dute. Ni esker dioti. Zazer. Txitxoa nahiaren atzetik jostetan, pelotari danba jola zorduetan, zenbazikin marka etxeko paretan. Aur jolas bat ez da beti soilik hori, egin zizkioten proba bat edo bi, guztia ezin da zerutik erori, baina Agustina aritzen zen ongi. Raketista ziren bere lau izeba, aspaldi joanak ziren Madrilera, bidean lagundu zioten gainera, haiek bezain gora iristeko bera. Naizta entrenatu asko bere kasa, naizta klaseetan ez dutu arnasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa, oraindik burutik ez zitzaion pasa, noraino helduko zen ume jolasa.
galdera bat. Zer dakizue zuen amonen gaztaroaz? Baten batek aurkitu du historia harrigarriren bat espero ez zuena? Bai? Ea ba, bota. Nik nire amona bere zenun ezagutu. Baina bendela gutxi enteratu naiz, pasazitula 2 urte Parisen antzoki batean abesten, eta gaina abesti horietako batzuk gerra batu intzitula. Gero ez ditugu aurkitu abesti horiek, galdu indian unbaiten, baina bere ama gaixotu intzala eta bultatu inberri zantzun, eta hor gatu zen. Histori politxa. Ba, ea abestiak aurkitzen dituzten. Bai. Eskerrik asko. Gainontzekoi badakizue, oraindik bizirik badaude behintzat, galdetu adineko pertsonei dana. Zerraketisten histori zoragarri hau liburuetatik kanpo geratu izan bada, auskalo, zenbat geratu diren kontatu gabe. Azkeneko txanpan gaude, bukatzen ari gara bidoia. Fanitzekoa burua, Ba, informazioa pilatu dugu, baina guzti horren artean, zer da gehien harritu zaituen, Aloli? Ba, gehien harritzen hauena da, hasieratik emakumea zirela negozioa sortu horienak eta buru zirenak, eta bapatian desagertu dira, eta gizonezkoak hartu dute negozio horre, eta gaur egunik jarraitzen dute. Bai, argi dago, erdia baino gehiago izan ziren momentu batean emakumezkoak, eta hala ere oso jende gutxik dauka guztionen berri, raketisten berri. Ainhoa, gauza arrakastatxu bat izan zen raketistena, baina informazio gutxi dago ordea, zergatik. Egia esan ez dakit galdera hori nola erantzun dezakedan, ze minetik hitz egiten dut. Nola da posible ez ezer jakitea. Ez dena da ulertzen da nolatan 51 urte izanik, nik ez nekien emakume pelotari profesionalak izan zianik. Eta zein izan zen lehenengo txinparta, pixka zure jakin mina pizteko eta ikerketari ekiteko? Txiripaz, izan zen kasualidadez. Eta horrek ere haserretzen nau. Nola litekeen txiripaz sortutako elkarrizketa bat izatea horren abia puntu, ez? Jon Juanesek behin frontoian esan zian bere ama pelotari profesionala izan zala. Eta horren gelitu nintzen nola pelotari profesionala, nola, eskuz, zer da, ez raketa, baina nola da posible zuek bazen ekiten, raketistak existitu zianik? Nik ez. Zen 51 urtekin ez. Eta nik 60 gora bez. Baina nire amak ere ez, eta nire amonak ere ez, nola da posible, zergatik? Lekukotasunen bila jo zenuen. Bai, baina buru belarri eta gainera arazo badugu da gehienak hildadia daudela ja. Badoaz, dira zuzeneko testigantzak galtzen direnak. Eta hor ibiligea Espainia mailan, ibiligea Mexikoraino joan da, eta etxe datu biltzen. Euskal Herritik oroimen gehiago dago raketistekin, bertamaino? Nik esango nuke ez. Gertatu ez balitz bezala. Nun gelditu da jasota? Egunkarietan. Hartzen dituzu egunkariak, hemen ez, Hemengo egunkarietan ezer gutxi. Baina kanpoko egunkarieta zoaz eta horri osoko kronikak topatzen dituzu, partido guztiak, zehatz, mehatz, bai ikaragarria da. Gaizka, gustu hartu dio jolasak bersionatzeari. Iritsi da apostuak eiteko unea. Euren eremua nabarmen diren euskal kirolariak agertuko dira eta zuek egin zuen apostua izena esateko gai bazarete. Mila lehenguari, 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 mila. Ia, erantzunak. A ber, bueltan. A ber, ia, ze emozioa, Carlot, hau ez da. A ber, bidali ondo, Hau ez da. A ber, laguntzaile batekin. Maialen Txorraut, oso ondo. Txalo bat. Guazen bigarrenarekin. Mila bigarrenari, mila bigarrenari, mila bigarrenari, mila bigarrenari, mila bigarrenari, daude pelotak. Bota honantza, Jesus, laguntzaile bat behar duten,
A ber, bana bakarri nago, ta? Ai, Jesus. Osondo, Naroa Agirre, bai jauna. Oazen azkenengoagaz. 2.000 azkenengoari, 2.000 azkenengoari, 2.000 azkenengoari. Torik. A ber, 2.000 azkenengoari. A ber, oin pelotare bat. Apa. Ia. Osondo. Patri Espinar, txalo bero bat. Txalo, ondiba lanontzat. Apostu indartzua egin behar dugu emakumezkoen kirola eta emakume kirolariak ezagunak izan daitezen. Eta prentzat dagokion lekua izan dezaten eta baita gure memorian ere.